Donapaleuko lujuntan kokatua izanen da Seaskaren bigarren liseoa WWF Aixialdi zentro ohi baten tokian. Ikastolen federakuntzak proiektua abian ezagidu berriki, liseoak bi bastimendu kondatuko ditu, orotara 3.000 metro karratu. Hemen lehenik barnategia eta jantegia, etxe horren gainean, eta han atxemanen ditugu liseoko gelak. Gelak eta administrazioa, erakasleen gela, liseoa gibelean izanen da. Bi estaia badira, eta bi eraikin horiek aterpe handi batek lotzen ditu. Hainitz espazio berde izanen da, naturak ardezan bere tokia ere. Liseo berri hau behar bat bilakatu dela diote Seaskako arduradunek ikasle kopuruaren gorakadari begira. Badakigu 600 ikaslez goiti izanen direla ondoko urtetan gure ikastetxetan. Eta Baionan ikusten genuen kopuru hori pixkat handiegi izanen zela, eta bestaldetik memento untan adibidez gure ikasle anitzek aniz demora pasatzute autobusetan, eta hori ez da egoki. Obrak ekainean abiatuko dira eta sartzea 2027ko irailean eginen da 180 ikaslerekin, 6 eta 7 milioi euro arteko investimendua, Seaska Akitania berria eskualdearekin ahemanetan da diru laguntzak eskuratzeko.